Mikrofona, bai, eskerrik asko. Bueno, guardi ondan hori, mi esker hautsenera etortzeagatik. Orain dakizuen moduan Orbel taldeak Lurrezea bereien disko berria aurkeztuko dute. Markatu, igandea dela nabaritzen da. Eta, galderatxo batzuk egingo dizkiet. Hasteko eta behin Lurrezea orain argitaratu duzue aurten, aurreko diskoa 3 urte pasa dira. Eta zelako izan den prozesua, zer topatuko dugun antzekoa eta desberdina aurreko diskoarekin alderatuta? Prozesua izan da konfinamenduarena, denentzako bezala, beraz denbora gehiago dugu diskoa ontzeko eta lantzeko. Eta desberdintasun nagusiak izango dira, orain arte ez genukan elementu perkusiborik, ez bateriarik ez ezer. Eta orain badaude, Alanek joko du pad delakoa, hau da erritmoak joko ditu, oso erritmo minimalak eta olako gauza erresak, errepikakoak, oso tribalak, hipnotikoak. Eta beste elementu behi nagusia da ahotsetan Kamilek eta Anolizek kantatzen dutela askoz gehiago, leku nabarmena eman zaie ahotsei, askoz ausartago, entzungo dira oihuak, asperenak, denetarik. Konfinamendua aipatu duzu, ez dakit jotzeko gogoa handiz egongo zarete agian, ez? Hainbesteko, bolada luze eta zail hori eta gero. Bai, hori da, COVID-aren gatik justuki azken egan diskoa ez genuen aurkeztu ahal izan nahi bezain bat. Eta beraz bai, hor hikitan gaude eta jotzeko prest. Ez gara asko zoio luzatuko, baina bai galdetu nahi dizuet, nun erosi daiteken zuen disko berria hemen azokan. Bai, musika zuzeneanen mailan beste disko askoren artean, eta Usopop diskakek atera digu diskoa, Sarako Lagunek. Eta hori da, han aurkituko dituzuen musika zuzeneanen gu bezalako talde askoren diskoak, eta eskertzen da ere talde txikiagoei sustengoa erakustea, bai hemen gaudenei, pixkat diskutuan igual, eta baita ere Durangon ez gauden eta ez dauden talde guztiei ere. Ondo pasa eta laster arte.
Oroitzen naiz esan zenidanean lurra estalitako orberen karraskak haien gana joateko bidea erakutsiko zigola. Oroitzen naiz esan zenidanean nola ikusiko zenituen beren bisaiak zure musuen aztarnak ezabatu gabe. Azazkalen azpian lurrezea eta begietan odola. Begietan odola, begietan odola, begietan odola. Oroitu nahi zure zimurdura bakoitza lurez ez estaltzean zure begi odoltsuetan ikusi nuela itzuliko zirela. Azazkalen azpian lurrezea eta begietan odola. Azazkalen azpian lurrezea eta begietan odola.
Dezazu ezin du inork ikusi galtzen garela orain arte ez dugu inoiz gure bidea egin nola sendi gaitezke ez dugu gehiago inor aldeta entzun gerra dugu orain. Mire esker, plazer handi bat da hemen jotzea. Justu hitz bat fite-fite, mile esker Mathiori, soinua egiten digunari. Eta mile esker handi bat teknikari guziei eta zuei biztan dena urbiltzeagatik. Hala, biziki kontengira hemen jotzea eta azken bi kantuak eginen dizkizuegu. Mile esker.
zoroa erortzen. Ikarak deitzen du
zer digo zua.
Mila esker.